elkartu gara Marikruzi aurrea emateko. Hasteko, DBH Bibeko ikasleak txirula eta gitarra abesti bat joko dute zuretzat. Kaixo, gure Marikruz. Iritsi da eguna, zu hemendik joateko, guk nahi ez duguna. Urte asko eta gero lagundu duzuna, gutxi izatea da mila esker laguna. Eta mila esker zuei guztioi. Eman bizkiduz. Mila esker. Orain Agurre gitarrarekin abesti bat joko dizu. hemen dagoela. Ez Amerika.
DBH2ko ez gain zure beste ikasle batzuk ere parte hartu nahi izan dute jaialditxo honetan, eta horretarako bideoa prestatu dute. Isilpean jaiotako erreka txiki bat dira. Eta bagoaz bidean, zure mendiak dira. Laina, edota, eguzki, eguneki, egudena. Zure berrizkoan bat, horrekin baina aurrera. Izan duzu ondoan edukitzeko aukera. Eta egote barea barruaino sartutera. Mundua ezagutu dugu, zurekin denok batera. Zure eskutik helduko gara itxaso zabalera. Zure eskutik helduko gara itxaso zabalera. Isilpean jaiotako erreka txiki bat gera, eta bagoaz bidean zure mendian behera. Laino edota eguzki, egunetik egunera, zure gerizpean goaz, poliki baina aurrera. Izan duguzu ondoan, edukitzeko aukera, eta albotik barrura, barruraino sartu zera. Mundua ezagutu dugu, denok zurekin batera. Zure eskutik helduko, gara itxaso zabalera. Zure eskutik helduko, gara itxaso zabalera. Regalo berezia. Zuek egindakoa? Ni baita! Mila esker denoi. Bale, eskerik asko. Zuek Eskerik asko. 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 Zuekin, baina zuek zeri ere ikasten, eh? Ja, bai, lasai. Bale, eskerik asko. Oain bibeko ikasleek betxo bat abestuko dute. Gure Mari Cruz fina da gizartekoa, ezaguna baita matekoa, Blanka eta Jonerekin konfiantzazkoa, bera bai dela eta onenetakoa.
eta aztu behin ere. Hola, beti okiko zaituzte bihotzeak eta bazpada ere fizikoki etxean. Antxe, eunero hautxe kendu eta txukun-txukun. Marikruz, hemendik aurrera zure bizitzako etapa berrian zoriontsu izatea opa dizugu. Mila esker. Zoriontsu ikasle, hor eta jaton aurrera egitea. Bai? Hobetzen, bai?